Goizeko 9:00 eta 34 minutu dira, modu naturalagoan esan da, goizeko 10:00 25 minutu gutxi. Jarraian ezote dugun halako kazetaritza genero berri bat abian jarriko Euskal Herria irratian, izan ere batetik elkarrizketa eginen dugu, baina bestetik eta halaber prentsaurrekoa izanen da nolaiteko bion arteko hibridoa. Zertaz ari garen, bada kontua da, gurean dauzkagula, ekimeneko eta behategiko lagunak eta bion artean aurkeztu behar dute gurean 2023-2024 denboraldiko nolait esateko Euskal Hedabideen urtekaria, baina irrati solasaldia izanen da batetik, baina bideo streamingean ere emanen dugu bestetik. Zergatik, bada lagunok, ekimeneko eta behategiko lagunok deialdia zabaldu dutelako, hainbat kazetariren artean solasaldia jarrai dezaten prentsaurrekoa balitz bezala. Beraz, berriz diogu, halako genero hibrido baten aitzinean egon gaitezke. Aurkezpenak behar bezala eginen ditugu, gurekin daukagu ekimeneko zuzendari Igor Astibia, egunon Igor. Egunon. Eta bestetik behategiko bi lagun, Libe Mimentza, koordinatzailea, ezta? Bai, egunon. Egunon, eta bestetik Ibai Castro, kidea, zer moduz? Bai, kaixo, egunon. Ongi, lehenik eta behin nola sortu zen halako genero hibrido bat sortzeko ideia? Bai, urtekaria aurkezteko dinamika berri batekin hasi gara, eta Euskal Hedabideak direnez gai nagusia, Euskal Hedabideen gana beraien egoitzara joan, eta bertatik aurkezten hasi gara urtekaria aurrekoan egin genuen ere Aiara aldean, gainera, egoitza berria inauguratzen zuten, eta orduan bada modu bat, kasik-kasik, 3 txori tiro bakarrarekin akabatzeko, ezta? Tokia egoitza ezagutu, harreman hori estutu ere, behategia eta edabidetako kideen artean, eta aldi berean, urtekaria aurkeztu, protagonismoa eman urtekaria argitalpen berriari, baina baita edabideari ere, ezta? Eta orduan gero edabideen artean ere, gainera, elkarlan hori sortu, bertan sortzen den eduki hori, aurkezpen hori, edabideen artean partekatzeko, eta sare hori elikatzeko. Meta Euskal Hedabide gintza. Ederki. Urtekaria hemen daukagu, labetik irten berri, iaia bero, eskuartean, mamitsu, baina, lehenik eta behin koka dezagun. Urtero plazaratzen duzue, noiztik, nola da kontua? Bai, ala da, Euskal Hedabideen urtekaria 2023-2024 da, gaur aurkeztera gatozena, eta hau 9. da, okeraz banago, 2016an hasi izan edabidea, behategia, urtero urtekaria aurkezten, berez urteak emandako gai nabarmenenak, ez da, Euskal Hedabideak zentroan jarrita, urteak emandako gai nabarmenenak bildu, hoien zabalpen eta gordailu lana egin, eta unibertsitate mailan ere egindako ikerketak zabaltzeko eta aurrera pausoak emateko helburuarekin, ez? Hor batzen da ere, behategia bera sortu zen helburu horrekin. Behategia bada hitzarmen bat, ekimen Euskal Hedabideen elkartearen eta unibertsitateen artean, ez? Hor dago Euskal Herriko Unibertsitatea, hor dago Mondragon Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea eta Udako Euskal Unibertsitatea. Eta orduan, hor, bi norabidetan emateko jakintza eta ezagutza jario hori, ez? Hedabideek ezagutarazteko eta unibertsitateko ikertzaile eta ikerketa arlo horri ezagutarazteko haien errealitatearen berri eta haien beharren berri, eta aldi berean ere unibertsitatetik egiten diren ikerketak eta lanak eta aurreratzen diren gogoetak eta hedabidek ere horiek jasotzeko, ez? Eta bi norabidetako jario horretan 3. eremu bat ere elikatu, ez? Eta bada administrazio publikoarena, ezta? Eta hor ere ezagutza horretatik ere, administrazio publikoak daukan arduratik politika publikoak garatu, diseinatu, eta orduan, hor sortzen da elkartruke bat, eta urtekaria bada tresna bat gehiago hor eragiteko, ezta? Gogoa badugu, sakon eta patxadaz irakurtzeko, baina aurrerapenen bezala, eta gizu, kazetariok halako titularrak eta laburpenak gogoko ditugula, zer ekarri du 2023ak eta zer dakar urtekari honek? Bai, hasierako sarreran edo esaten dugun bezala, eta nik uste dut egokia dela, eta da,
iaz baino aurrerago gaudela, baina datorren urtean baino atzerago, ez? Etengabeko aurrera mugimendu horretan, ez? Izan ere, bueno, web gero sakonago landuko dugun gaia, baina hedabideen web trafikoaren datuek hori adierazten dute, ezta? Beste alde batetik ere formatu eta euskarri berrietara egokitzeko apustuek ere, eta tartean Euskal Herria Irratia bera, ez? Apustuek ere aurrera segitzen dute eta egokitzeko lan horretan ari dira etengabe hedabideak, eta beste alde batetik ere analitika digitalari begira daude gero eta gehiago, ez? Gero eta arreta handiagoz, ez? Hor tartean ere 2023an eman dira neurketa sistemaren aldaketak, eta horregon gara ere behategitik horretan parte hartzen, erduan, bueno, santzu guzti horiek, ez? Eta urtekarian sakon landuta dauden artikuluen bidez ikusten dugunez gero, hori adierazten digute, ezta? Aurrera, baina datorren urteari begira oraindik ere aurrera segitzeko beharrarekin eta intentzioarekin. Gainera, hor aipatu behar da ere gaietako bada, eta bueno, horregatik ere pixka bat urtekariaren azalaren irudia ere hortik doa, ezta? Digitalizazioaren erronka, ezta? Horre, bueno, sare neuronalak eta konexio berriak eta etengabeko aldaketa, etengabeko berrikuntza eta erronka horiek datuetan adierazten direla. 2023an gainditu da mundu mailan interneteko erabiltzaileen 5.000 milioiren langa. Hau da, gaur egun gutxi gora bera, holan zenbaki lodietan munduko biztanlegoaren 65% interneteko erabiltzailea da. Hori da asko. eta telefono erabiltzaileak, telefono mugikor erabiltzaileak 5.000 milioi terdi pasatxo, eta 85% telefono adimendunak dira, smartphoneak dira, hauek interneterako konexioa daukatenak, ez? Horrek erakusten digu zelako abiadura eta zelako edadura daukan digitalizazioak maila globalean. Orduan, hor bada Euskal Hedabidentzako lanerako esparrua. Beste datu bat ematearren, We Are Social eta Digital Report txostenean, 2023ko txostenean agertzen den datu bat, da erabilera ere, ez? 6 ordu eta erdi ematen ditugu egunean, batez beste, interneten, ez? Dela komunikatzen, dela informatzen, dela entretenitzen, baina egunean 6 ordu eta erdi batez beste munduan. Orduan, eta lanean ere, bai. Eta lanean ere, hala da. Ederki, hor badira artikuluak sektoreko eragileek sorturikoak, ez da, zuen urtekarirako horietako zenbat dauzka aurtengoak. Bai, hori da, gero, banatzen dugu nolabait beste bi bloke nagusitan, aipatu nahi dut ere, tarte bat eskaintzen diogula ere duela 3 urtetik ona, iritziari, saiakerari, eta aurten Lander Arretxea daukagu, Lander Arretxea gonbidatu dugu, bere iritzia eman dezan, eta aipatzen dugun etorkizun distopiko honen aurrean gainera egiten du, begirada baikor batetatik, proposamenak egiten ditu, ikusten ditu alde onak, eta adibidez itzulpengintza automatikoaren erabilerak ze onura ekar diezaioken euskal komunikazioaren esparruari, ezta? Beste hizkuntza batzuetako erabiltzaileek ere euskal gaiak euskal ikuspegitik jasotzeko aukeraz, eta hainbat aipatzen ditu, merezi du irakurketa bat horrek. Eta aipatzen zenuen bezala, irekitzen dugu bloke bat sektoreari bere ahotik hitz egin desan, azaldu ditzan modu zabalean urtean egindako berrikuntza, galdaketak eta bar, eta hor, nahi izan dugu ireki atal hori Euskal Herria Irratiaren bilakaera historiko bat dakarren
artikulo egia esan erakargarri batekin, probestuz, 35. urte hurrena ospatu duzuela, eta goitik gainera behar bezalako moduan ospatu duzuela, horregatik gonbidatu zintuztegun atal hori irekitzeko, eta hor kontatu duzue, zuk zeu, Juan Cruz, eta Miren Mindegiak, Euskal Herria Irratiaren ibilbide historiko hori, ez? Gainera hor, urtekariak ere horretako balio du, geratzen da hor gordailu gisa, hor geratzen da ondo jasota, eta hau zabalduko da ere, ez? Eta gero, daukagu horretaz gain, berriako zuzendariak, Amagoia Mujikak, berriaren, baita ere, urte hurren baten karira, 20. urte hurrenaren karira, beraldaketa prozesu bat egin du, erabatekoa, ez? Lan funtzionamendua, eta webuneak, eta bar. Eta hori kontatzen du, eta gero baukagu ere EITB-ren digitalizazio estrategiaren inguruan ETB-ko zuzendariak, Unai Iparragirrek idazten du beste artikulu bat, eta hor ere EITB-ren digitalizazio estrategia horretan, primeran, gure audioak, orain, martxan jartzen ari diren euskarri ezberdinak aletzen ditu, eta blokea izteko daukagu Ipar Euskal Herriko edabidek arrakasta handiz hartu duten euskarazko kasetaritza unibertsitate diploma. Unibertsitateak eta edabideak batera martxan jarri dutena, nolabait errelebo hori lantzeko Ipar Euskal Herriko edabidetan. Eta gero, badauzkazue, alabera, Arestian aipatu duzunen bezala, unibertsitatetik datozen ikerketak urtekarian. Bai, hori da, gero badaukagu beste atal bat, eta kasu honetan 7 azterlan ditugu, eta hauek dira unibertsitateetan, aurtengoan baditugu Euskal Herriko Unibertsitatetik eta Mondragon Unibertsitatetik, ikerketa talde ezberdinek landu dituzten artikuluak, ezta? Eta horre adibidez bloke hori irekitzen garrantzi handiko gai bat lantzen dute Eneko Bidegainek eta berekideek Mondragon Unibertsitatetik, eta hori da euskarazko komunikabideen balio soziala. Haiek lantzen dute Argia aldizkariaren eta Alearen kasua, baina hainbat gauza eta hainbat gogo eta estrapolatzen dituzte, eta nola Euskal Hedabideen balioa ez den neurtu behar soilik termino ekonomikoetan, ezta? Gehitzen duten, gizarteari ekartzen dioten balio hori, eta gizarteak diru laguntzen bitartez edo eskaintzen duen, edabide horiei eskaintzen diena zelan itzultzen den maila handian eta munta handiko ekarpena egiten duten, ez? Eta gero, baukagu Ikusiker proiektotik Garazi Sánchezek eta kidek gazteak eta informazioa artikulua, gazteen konsumo ohituren inguruan eta landutakoa, eta adimen artifiziala ere lantzen dugu, izan ere adimen artifiziala ere bada, sarreran aipatzen dugu ere, adimen artifiziala izan da 2023an ere sartu dena indartsu, eta orduan gure ikertaldetik, Ainara Larrondok eta kidek aztertu dute elkarrizketa digitalean, sarean, batez ere isa sarean, lehengo Twitter sarean, begiratu dute, aztertu dute, ze presentzia daukan adimen artifizialaren gaiak Euskal Hedabideen esparru horretan, eremu horretan sarean, ez? Ondoreztatu dute gutxi dela, oraindik. Azten ari dela... Ari garela. Gutxi dela. Ederki, denbora aldetik gaizki gabiltzan ez, ongiru itzen bazaio, Igorrekin segituko dugu, eta ekimeneko zuzendarin bezala, Igor, zuk osatu duzu, nolabait ere, urtearen kronika bat, eta hor, baikor jarrita esaten aldugu, ez dela urte erraza izan, eta ezkor jarrita urte zaila izan dela, hor badirelako, jadatera diren zenbait erronka, ez da, aldaketa berrikuntza teknologikoak eta gero hor munduan barrenako hondamendien ondorioz nolabait esateko hor garestitze handiak izan direlako hainbat lehen gaitan. Bai, hori da, ez, urtero bezala, saiatzen gara pixkat egiten urtearen irakurketa edo ez, euskarazko edabidei dagokienean, eta zuk ongi esan duzun bezala hortik hasi gara, ez da urte erraza izan, ez dakit euskarazko edabideentzat inoiz urte errazek izan den,
Baina zailagoa izan da, agian, Lagun batek dio, nekazaria bezalakoak garela, beti digula gaizki joak igula. Bueno, arrazoia aurreratu duzu, ez? Azkenean, euskarazko edabideak munduko edabide guztia bezala eraldaketa prozesu sakonean murgilduta daude, eta horri gehitu zaio, nolabait, pandemiak lehenik eta gero Europan lertu den gerrak ondoren, eragin dituen garestitzeak, ez? Batez ere paperean, baina ez soli paperean, ez argindarra, erregaiak, eta gero bizitzaren garestitzak ere eragin du, nolabait, edabidetako lantaldeen erosalmena mantendu alizateko, soldaten igoera ere bai. Orduan, bueno, horrek guztiak ez du erraztu, ez, edabideen... Ezpa. Horre ingurumari horretan, ekimenek ahalegina egin du edabideentzat, sektorearentzat finantzazio handiagoa lortzeko. Hori da, ez, pixkat, hori da ekimenen jardun nagusietako bat, baina egia da urten ahalegin berez egin dugula zentzu horretan, ez, hor baditugu ohiko deialdiak, eta hor, bueno, uste dute baikorrak izateko arrazoia baditugula, azkenean ohiko deialdi hoietaz hitz egiteko administrazioarekin eztabaidatzeko prozesuak abiatu dira, bai Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta bai ongi dakizun bezala Nafarroan ere bai, eta bueno, ikusiko dugu prozesu horiek zenbate duten, baina behintzat mai baten inguruan eserita gaude eta deialdi ereduei buelta bat emateko prest. Gero, berrikuntzarena, uste dut azken urteotan elkartetik bereziki lantzen ari garen hildo bat, eta hor ere berri on batzuk izan ditugu, bereziki Nafarroan, ez? Aurrekontuetan deialdi berri bat lortu genuelako, pixkat justu horretarako, ez? Berrikuntza egitasmoak eta garatzeko, ez? Hor dinamika interesgarria sortzen ari da Nafarroan, ez da, edabide maila osatu dute, sektore guztia ordezkaturik, bueno, hori, ekimen eta tokiko mekokideak, eta, bueno, hor bada dinamika bat eman dezakena berea. Hori da, ez? Pixkat, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan maila sortu zen, holako edabideen mai bat administrazioekin, Jaurlaritzarekin eta Aldundiarekin, 2020an, eta Nafarroan ere, ongi diozun bezala, aurreko urtean ja abiatu zen horrelako foro bat, ez? Eta orduan, bueno, hori berez ona da, ez? Mai baten inguruan erakundeak eta sektorea, sektorearen beharretaz hitz egiteko eta agenda bat adosteko eta, bueno, hori aurrera pauso bat nabarmen. Aipatu aldaketa garaian gaudela, euskarazko komunikabideak aldaketarako urratsak egiten ari direla, besteak beste adimen artifizialaren alor zail xamar horretan. Bueno, hori ja, dela urte batzu ja edabide batzuk hasi dira, nolait hasi zarete adimen artifizialarekin eta itzulpen automatikoarekin, oso azkar doan garapen edo teknologia bada, denok ari gara ez, egunero aplikazio eta zera berriak ikusten, bikoizketara ere iristen ari da, bueno, hor, argi dagona da sektoreak erne egon behar duela, eta nolabait aukera horiek baliatu behar ditula, ez, hobetzen joateko, eta entzule, ikusle, eta hartzaileen gana hobeki iristeko, eta... Eta hor badago ere, digitalizazioaren erronka, inbertsio handiak eskatzen dituen kontua. Piskat hori lotzen dugu berrikuntza bere zentzu zabalean, ez? Horre prozesu hori Ibaik ongi azaldu duen bezala geldiezina da, hori gertatzen ari da, eta edabidek ere hor egokitu behar dute. Ulertzen ez dena da nola erakundetatik nolait prozesu hori ez den gehiago laguntzen, ez? Automobilgintza edo beste sektore batzuetan errekonbertsioa mundu guztiak ulertzen du erakundetatik lagundu behar dela, den zerbait dela, baina edabidetan kostatzen ari zaigu. Esan dute aurreratu pausoak ematen ari dira, baina nahi baino mantsoago. Eta honekin lotuta nolabait ere, azkenean irratia zirenak edo aldizkaria zirenak edo denok bihurtzen ari gara proiektu komunikatibo eta hainbat formatutan edo euskarritan edo egiten dugu lan, eta horre nabarmena da ikus entzunezkoen ekoizpena gora egiten ari dela. Hori ere joera, nazioarteko joera bada, uste dute ikus entzunezkoen konsumoa gero eta handiagoa dela, gero eta ohituago gaude, ez? Berriak eta edukiak eta bestelakoak formatu horietan konsumitzera, orduan, uste dute transizio naturala dela, ez? Guk ere, pixkat, gure hartzaileen beharretara eta egokitu behar dugu, eta nahi hoiei erantzun, ez? Orduan, pixkat hor, pauso desberdinak ematen ari zarete, edabide guztiok, eta interesgarria da, ez? Azkenean,
edabide bakoitzak badu bere jatorria, batzuk irratigintzatik, beste batzuk paperetik, baina denok ari zareten nolait multiplataforma bilakatzen, edo behintzat zuen eskaintza, formatu desberdinetan eskaintzen, ez? Eta horrek ere akaso sortzen du, ezta? Elkarlanerako ez da giroa edo beharra, nola formulatu? Bai, bueno, ez da beharretik den edo zuko ongi dezu bezala nahitik, baina, bueno, gero eta esperientzia gehiago daude, ez? Elkarlanean ere bai, horri Ipar Euskal Herrian paramatzate urte batzu, dinamika desberdina garatzen, Nafarroan hauteskundeen arira ere zuek proiektu bat eintzen duten, berria eta beste eragile batzuekin batera. Bueno, nik uste dut hori dela bide bat ere bai, ez? Nolabait errealitate berria hori erantzuteko beti bakarrik baino elkarlanean errezagoa da. Bai, zalantza izpiria. Eta amaitzeko gure urteurrena aipatu du, baina itxusi samarra litzateke Euskal Herri Irratiaren 35. urteurrena soilik aipatzea aintzat hartuz beste batzu badirela eta baten bat biribilagoa gainera. Ba, bueno, hor, artikula izteko beti egiten du horrelako aipamen txiki bat hori, ez? Urtean zehar, urte urren borobila bete duten hoiena, ez? Bueno, alabedik buruzari naiz, uste dut 40 urte betetzen zitula, zuko 35, esan erranek 25. Bai, berriak 20. Berriak 20, bueno, berri hona da urteak betetzea, berez, beste aukera asko zokerragoa. Hori da. Eta edabideon kasuan, euskarazko edabideon kasuan, are barka txiste merkea, baina badakizu joera badugula serioi hartzen garilarik ere. Libe Mimentza, Beategiko koordinatzailea, arestian aipatu dugu, urtekari honen bi editoreetako bat, eta horretaz gain, urtekariak dakarren artikulu mamitxun baten egilea ere bai, web trafikoaren edo weben audientziaren ingurukoa, ez dakit, azteko aipadezakegur, aurten aldaketan diskoa izan dugula, Google Analytics aldatu egin delako, edo Google Analytics 4 horretan sartu garelako, eta horrek guziok aztoratu gaitu, Euskal Hedabide guziok, ez da? Bai, Euskal Hedabide guztia jarri ditu dantzan, metrika sistemaren aldaketak, esan behar da badaudela beste neurgailu batzuk ere, baina Google handiarena dela zabalduena dagoena, eta horrek ekarri du alde batetik dantza astoramendua eta astinaldi moduko bat, apur bat nora eza, ziurgabetasuna, zer dator, paradigma aldaketa bat, gauzak berdin neurtzen dira, bizita bat lehen zena orain hori da edo beste bat da. Baita ere ekarri dau gogoeta bat, neurketa tresnaren ingurukoa, hau da egokiena, beste bat hautatu behar dugu, 4 probatu behar dira, eta abar, baina ekarri du baita ere aukera eta bagune bat, sektorean analitikaren inguruko gogoeta kolektibo bat zabaltzeko, eta kolektibizazio horretan hainbat neurketa eta bide modu estandarrean egiteko edo modu estandarizatu batean neurtzen hasteko. Eta beraz izan da urte bat 2023a pasatutakoa aldaketaren urtea, baina esaten dugun bezala web audientziari begira jarritako ikerlanean izan da urte bat jauzi kualitatibo bat ere ekarri duena. Ez da soilik tresna aldatu da baita ere edabideok datuei begiratzeko eta datuekin harremantzeko modua. Eta horretan gainera izan ditugu behategian urtekari argitaratzen dugu, baina hainbat ikerketa koordinatzeaz gain ikerketak ere egiten ditugu. Eta ikerlerroetako bat, bea deitzen den ikerlerroa hain zuzen, bada analitika lantzeko eta analitikara begira jartzeko. Eta bea panelak ekarri dituena Euskal Hedabideotara. Hori da, eta orduan sortu dira bea panelak modu estandar batean eta modu erraz batean edabideek aukera izan dezaten, beraien analitika horiek, webguneko audientziak eta trafikoa ezagutzeko. Eta audientzia panel horiez gain, bestelako formakuntzak eta abarrere planteatu ditugu, eta horretan ari gara. Tamalez demoraldetik nahiko gaizki gabiltza, 10etan amaitu behar badu, bai ala bai. Bai ez, galdetu behar nizun, ea zer moduz ateratzen garen, euskarazko edabideok metrika hauen bitartez ateratzen zaigun edo hartzen zaigun argazkian, nik uste dut hori garrantzitsua dela. Bai, nik uste dut garrantzitsua dela, eta gainera datua polita eta borobila da. 40 milioi bizitako langa gainditu da, beste behin ere, eta datu hau garrantzitsua da, hain zuzen ere, 2020a pandemiaren urtea izan zen audientziatan, web audientziatan maksimo historiko guztiak urratu ziren urtea, bai Euskal Herrian eta baita nazioartean ere. Eta ez gara iritsi horra, baina iristetik oso gutxira geratu gara. Honek esan nahi duena da, kuantitatiboki urte hona izan dela, 9% hazkunde bat, gertatu da web audientzietan euskarazko edabideetan, eta horrek badauka
esangura kualitatibo bat ere. Honek esan nahi du euskarazko hedabideak Euskal Herritarrekin konektatzeko gai direla, konektatzen ari direla eta gero eta konexio gehiago gertatzen direla, ezta? Eta oraindik ere badago bide luzea egiteko euskal hartzaile guztien gana iristeko, baina bide horretan urratsak aurrerakoak dira eta agerikoa da nolabait euskal hedabideen gertutasuna jendearekin eta gertutasun horrek badakarrela konexio bat, komunitate bat eta horretan segitzeko bidea marraztu dela. Hau da, aurriritzi hainbat apurtzen ari direla, pentsa baitziteken euskarazko hedabideak berezik akaso tokikoak gibelean geratzen direla mundu honetan guzian, eta ez da hala, eta gorakada gero eta nabarmenagoa suertatzen ari da hor ere. Bai, hor daude eta aurrera doaz. Lehen Igorrek eta Ibaik aipatu duten norabide horretan ikusten dira urratsak. Eta gainera esango nuke, aipatu den beste idea baten bueltan ere gertatzen dela. Tokikoak gibelaratuta edo beste pentsatzeaz gain, apurtzen da baita ere ideia hori isolatuta eta sakabanatuta dagoena. Osa, bagara nolabait zerbait. Eta hortik eraikitzen da garen hori, zuen esker. Titular, horrekin amaituko dugu gure solasaldia, bagara zerbait, bagara nor. Zalantza izpirigabe, mila esker gure hurbiltzeagatik eta bakizu zer datorren entzuleok Euskadi Irratiko lankideen eskutik, albiste emankizun jaburra.